Naiz irratian, bigarren kafea. Egun guztioi eta ongietorri bigarren kafea irratsaio ontara. Baina bereziki ongietorri naiz irratiak landako gunean jarri duen estudio txiki polit honetara, behonde izuela, guztioi, eta tira, gu hemen gabiltza. Gaur goizetik, espero ez diren faktorie guztiak konpondu nahirik eta zuekin irratsaio bat osatu nahirik, gure ohiko erosotasunetik urrun. Gaur bai, gaur iritsi da. Gaur abiatuko da Durangoko 58. azoka eta igandera bitarte 100 ekitaldi, aurkezpenak, kontzertu, kalgarak eta 950 nobedade hartuko ditu. Fantasian murgiltzera gatoz. Azokaren babesleku den landako guneak oraindik ez ditu ateak zabaldu, baina dagoeneko nabaritzen dira Gerediaga elkarteko presidentea den Nerea Mujikak aipatutako hitzak. Sortzaile berrien ilusioa da fantasia, liburuen usaina, diskoen kolorea, kulturzaleen irribarrea, voluntarioen lana, aspaldi ikusi gabeko lagunekin topatzea, sormen bakoitzaren historian dagoen magia, jende alaiaren berbaroa, bizigogoa edo kulturaren beroa. Maite dutenak isilik besteek esango dutenaren beldurretan zain. Baina izan ziteken abiotz gehiago utzi ditu herri txiki honetan. Eta bier ez adaki, ez espero ez dernigandik. 10:00 izango da ate minutu gutxi barru eta ez dakit nor dagoen urduriago. Kanpoan zai dagoen jendea edo 257 erakusmai hauen atzean lanean ariko diren pertsonak. Durangoko azokak unibertso oso bat erakartzen baitu Durangaldera. Argitaletxeetako langileak, abeslariak, musikariak, disketxeetako morroiak, kazetariak eta nola ez lagunak. Ordu asko pasa behar dira disko zein liburuak saltzen, beraz hobe ondo inguratuta egotea. Izan ere, landako gunea 10:00 8:00 egongo da zabalik egunero azken egunean izan ezik. Igandean 6:00 itxiko ditu ateak. Badakizue, igande arratsaldean jendeari depresio moduko bat etortzen zaio eta Baina urruti dago igandea oraindik eta gu gaurkoarekin asko gozatuko dugula aurre ikusten dugu. Esan bezala 10:00 ateak zabalduko ditu azokak eta ordu horretan bertan kabian lehenengo aurkezpena izango dugu. Azkue Fundazioak eta Euskaltzaleen topaguneak antolaturiko Beziber TikTok lehiaketaren gainean Mondragon Unibertsitateak egindako ikerketa ezagutuko dugu. Baina ezin bazara bertaratu lasai. Gero, gure estudiotik pasako dira eta emaitza horiek aurkeztuko dizkigute. Eta landakotik korrika ahotseneara joango dira asko, 11:00 nogen taldeak kontzertu eskainiko baitu.
Naiz irratian, bigarren kafea. Egun onda izuela guztioi, goizeko 10:27 eta ezin esan, gauzak behar bezala joan direnik gaurko Durangoko azokako lehen saionen abia puntuan, baina badirudi estudio zentraletatik baieztatzen digutela, ondo entzuten ari zaretela emisio hau, bueno, gauza asko gertatu dira gargauean hemen, ez dakit Durangoko azokako edo Landakoko pertsonaia mitologikoekin zer den, baina ordenagailu bat gaur etzen existitzen, ez da pizten, atzo ondo zebilena ez dabil, bueno, zuzenekoaren kontuak eta aitzakiari ere gezurra dariola kontatzen zuen Iker Lauroba... Aitzakia dario. Bueno, itzuliko dugu, buelta emango diogu Iker Laurobaren hitzorri. Eta gaurko saioa abiatzeko prest gara, bide batez streamingez jarraitzen gaituzuenok ikusi ahal izango duzue. Durango azokara sartzea dagoen jendetza guztia. Eta norbaitek bere mikrofona itxi beharko du orain, bikoitz entzuten ari zaretelako. Orain bai, dena martxan eta Durango azokako ateak irikitzea eta 28 minutu, egun on guztioi, ongi etorri, gure Naiz irratiko Landako gunean jarri dugun estudio txiki polit honetara, eta behonde izuela hor pazientzia zai izan zareten guztioi. Azokaren babeslekuren Landako guneak oraindik ez ditu ateak zabaldu, 2 minutu eskas falta dira, baina dagoeneko nabaritzen dira gure duen elkarteko presidente Nerea Mutikak aipatutako. Goizeko 10:00 alegia 5 segundu barru izango da ate irikera, beraz hementxe ez dakit nor dagoen urduriago, kanpoan zairagoen jendea edota 257 erakusmai hauen atzean lanean ariko diren pertsonak. Seietan, txiko ditu, baten badakizu, bigarren txanak, nire depresio modukoa Ez gaituzte entzuten gartzen. Zeinek ezkaitu entzuten? Zeinek ezkaitu entzuten? Indio perrek eta gorkak.
Eta ireki ditu ateak landakok eta hemen da jendetza eta gure mikrofonetatik ere entzun dezakezuen giroa bera. Bueno, umeekin karrotxoak, gazte, heldu, bikote, lagun, kuadrilla. Durangoko azoka martxan da, eta gu hemen ura behar bezala kontatzeko, eta kontatzearen pozez, baina tira, urruti dago igande oraindik, eta gaurkoarekin asko gozatuko dugula aurrikusten bagabiltza. Esan bezala, ateak zabaldu ditu azokak, eta oraintxe bertan, kabian lehenengo aurkezpena ere izango dugu. Azkue Fundazioak eta Euskaltzalen topaguneak antolaturiko Beziber TikTok lehiaketaren gainean Mondragon Unibertsitateak egindako ikerketa ezagutuko dugu. Baina ezin bazara bertaratu, lasai, gero gure estudiotik pasako dira eta emaitza horiek aurkeztera. Eta landakotik korrika ahotsenera joango dira asko 11etan Nogen taldeak kontzertu eskainiko baitu. Edo agian ordu horretan bertan literatura nahiago duzue musika baino. 11etan Esti Martinezek Animalia domestikoak liburu aurkeztuko du. Badakizuen honez dituzuen animaliak topatuko, eta eskerrak gure zirkuan. Ordu batean, irudienean gure zirkua heldu da ikusteko aukera izango duzue. Euskal Herriko lehen zirku ibiltariak 6 urte beteko ditu aurten. Zorionak zirkoari igandean egingo ditugu balorazioak, baina batzuetan azoka hau nahiko zirkoa ere izan ohi da, ez pentsa? Gaur bai behintzat. Elkarrekin aize kontragoaz Tu gandago etorkizunaren lemartzea Gure esku dago, gure esku dago, gure esku da. Gure esku dago, gure esku dago, gure esku da. Bihotza beteta daukagu maitasun ilusioa eta elkarlanez Zirko izango da, baina azokak ez du adinik. Guztiontzako dago zerbait, aurrentzako izki-pizki ikastezagun irakurtzen eta idazten proiektuaren aurkezpena egongo da. Eta helduentzako aldiz, noiz eta nola eman behar diegun erabehileen mugikorra, Jaiza Arribazabalagaren eskutik. Eta gurean izango dugu Jaiza hainbeste burua uste sortzen dituen gaia hau jorratzeko. Eta kontzertu gehiago, ordu bat eta hogeian, ahotsenera joango gara berriro, ni behintzat bai. Esan ezin taldeak erretratu bat lana aurkeztuko duelako. Ba, ni ere joango naiz, bida. Eta ondoren bazkalordua iritsiko da. Zuen idazle gustokoena ez baduzue bere estanean topatzen, agian inguruko taberna edo jatetxeren batean ikusiko duzue. Hori da Durangoko ekosistema berezia. Hala ere, Durangoko azokaren webgunean egitaragoa topatzez gain, artistak noiz egongo diren euren lanak sinatzen ere ikusteko aukera dago. Gaur bertan, hementxe ibiliko dira, besteak beste, Asisko Urmeneta, Nikotina, Jasone Osoro, Kaina Kai, Bulego, Carmele Jaio, Jagoba Rekondo... Eta Peio Repara, zetak proiektuko burua kirolean bezala hemen ere kinielak egiten dira, eta zurrumurrek diote, ilara luzenak edukiko dituela artean egongo dela naparra behintzat. Badator bai Durangoko azoka eta dagoeneko abenduaren 6 bilakatu da euskal kulturarentzako egun potolo horietakoa. Tira, beti izan du kutsu kulturzalea abenduaren 6ak. Gaurko egunez, 1980ean Euskaldunon egunkariaren lehen alea atera baizuten. 32 horri izan zituen. Eta gaurko egunez, 2001ean euskarazko Wikipediaren lehenbiziko artikuloa idatzi zen, lurrari buruzkoa. Epa.
Bani urduritzen hasia naiz. Aritz Pardina izango da gure lehenengo gonbidatua, Ibai Hauak liburua aurkeztera dator. Jon Arretxen Musker Amarruak liburua aurkeztuko dugu ere, edo berak aurkeztuko digu, Turesarako 10. hori bai dela historikoa. Eta Lilo taldeak ahotsenean kontzertua eskaini aurretik elkarrizketa bat ere eskainiko digu. Nor uste duzue urduriago, beraiek edo gu? Esan bezala, gurean izango dira biziber egitasmokoak eta elkarrekin demasa sortzaile amateurren arteko demaren berri izango dugu. Esan ezin taldeko Janire Arantzabere gurean izango da. Esan ezin direnak eta esan daitezkenak kontatzera dator. Abenduak 6 ditu gaur eta Durangoko azoka hasi da. Bigarren kafeare bai, ordu erdi berandu izan balin badare. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, Durangoko azokan, hementxe landako gunean. Zuekin jaun Andreok Gartxo Tunsain Leton egunon. Egunon, ekipo. Zuekin Goiuri ez Eizarrandi egunon. Egunon. Ai, ze dramatiko egunon hori. Barkatu, guantxe pasada, konkiseko zeleta. Dala igual Euskal Herriko pertsonek guapoena. Eta gatu nahiz pixka, barkatu. Dago Gartxot eta gero dago zeleta. Zeleta kolektiboa izango zan hemen Durangon ez da. Grupazo. Tira, bagoaz, gaurko sustuari buelta ematen pixkeneka eta maite duten tartearekin zuzenean abiatuko dugu gaurkoa. Izketan ari zaizuen Inigo Asensio Lurbide da. Bigarren kafeak gaur, ez dakitzen bagarrena duen, seguri izen buruan Durangoko azoka jarri dugu, eta orduan ez dut ikusten. 669. Goizak 10 eta 38 ditu, abenduak 6, Euskal Kulturaren egun potolo horietakoak gaurkoa, eta gu hemen zuzenean naiz irratian Durangoko azokatik landako gunetik. Egia esan, lan asko gaur ez dugu abestiak aukeratzen, ze Durangoko azokako playlistera jo eta edo zerke balioko liguke, beraz, ez dakit, adibidez, hola eskrolean azkar bate egin, eta Akaleiaren nire etxeko artista Olaien Ziarterekin batera eginako kantua. Maite dutak bixi-bixi egingo ditugu, gaur dagoeneko nahiko atzerapen pilatu badugu eta hemen nire maite duta da egunen baten kazetari nahiet izan Durangoko azokan dio Gorkak. Tira, ez dakit Gorka oso gauza gomendagarria den, Tira, ondo pentsatu zer egin nahi duzun. Nire maite duta, esango dizuet ezertan hasi aurretik, eta gauzak konpontzen doazela, eta bagarela, poliki-poliki bigarren kafea behar bezala egiteko moduan. Gartxot, zurea? Ni gainera, gehituko nioke horri, normalean Durangoko azokaren aste hau nahiko konfliktiboa izaten da temperatura aldetik, eta gaur maite dut lehenengo egun hau, eta naiz arrankatzeko zailtasunak egon direnaren, eguzkia eta giro ona ere eskertzen dut. Akaso hemen hanken orduan jarri da zuen, ondo da esatea, radiografia, ono? Radiografia berogailua. Berogailu oitako bat jarri diazue, baina maite dut behintzat, hain egun berezi honen arranke txiki hontan ere, ez dakit, euraldia alde egotea, ez? Normalean horrela euria hongo balitz eta egun grisa izango balitz, arazoak ere beste kolore bat eukiko lukete, orduan, maite dut ere gaur naturak eman digun edo albideratu digun, kontestu eharra Durangoko azokari hasiera emateko, hortzen ere maite duta. Zure maite duta falta zigu, Juri? Nire maite duta da, gure lehenengo gonbidatua Durangoko azokaren historian lehenengo aldiz puntual etorri dela, eta ze urtero beti arazoak izaten ditugu lehenengo gonbidatuarekin, eta urten puntual etorri da, eta gu izan gara berandutzen ari garenak. Beraz,
maite duta bera puntual etorri dela eta bide batez, barkamenak. Ea, behar bezala entzun dezakegun, Aritz Pardina, egunon. Haupa, egunon. Vale, volumen kontua daukagu hemen, baina hau kontrolpean dago. Egunon. Egunon. Vale, pixka gehiago orain beharko dugu, baina zula saia bila, ez da arazo larria. Orain bai, Aritz Pardina, egunon. Egunon bai. Hola, bai. Durangoko azokak ateak zabaldu berri dituen honetan norbaitek pentsa lezake gaur hasi dela azoka. Agian, hori behin eta berriz errepikatu dugulako bai guk eta baita beste edabideetako lankideek ere, baina Durangoko azoka aspaldi hasi zen. Esan dezakegu azoka, hemen liburu aurkezten ariko diren idazlek lehen hitza idatzi zutenean hasi zela, edo ahotseneako kontzertuetako musikariek lehen nota jo zutenean. Baina guretzat, kazetariontzat, ez dizuegu gezurrik esango, Durangoko azoka, ona etorri baino lehen irakurri beharreko liburuen zerrenda osatu genuenean hasi zen. Konturatu gabe zerrenda luzatzen joan zen, eta hasi genuen nolabaiteko maratoia. Liburuak irentsi, bata bestearen atzetik, betekadaraino. Azpimarratu, iskinak tolestu, apunteak hartu eta segi hurrengo liburuarekin. Azala aztertu, azkeneko horrira iritsi eta hurrengoa. Hitzak eleak segida luze batean. Eta bapatean, liburu batean topatzen duzu. Nietzscheren irakurketak da. 3 ezaugarri ditu irakurle honak. Lehenengoa, lasai irakurtzen du, presari gabe. Bigarrena, ez du beti norbere prestakuntza azpimarratzen. Eta 3. ez du ondorio taularik espero. Eta eskema guztiak hauzen zaizkizu. Zu, etzabiltza lasai irakurtzen ari, eta ondorioren bat, bai, espero duzu. Arnasa hartu eta abiadura moteltzen duzu. Eta lerro batzuk beherago honakoa. Utopia, irakurketa geldoa kimera hutsa da. Nietzschek baleki. Eta barre egin besterik ezin duzu egin. Nietzsche bera ezin izan dugu ekarri, baina hitz hauek gurera ekarri dituena bai, Aritz Pardina idazlea esan bezala. Ibai hauak aurkezera dator Oriotarra bere lehen liburua. Eta lehenengo galdera gonbidatu guztiei egingo dieguna da, ea buruan duzun Durangoko azokarekin duzun lehenengo oroitzapena. Lehenengoa izango zen, hain justu ere nik jo behar nuen egun bat, Ibai Marinekin, hemen Ahotseneko karpan eman genuen kontzertu hori, eta horixe beti koinziditzen digu Orioko festekin, eta egun hor ark ere eukizitun argi itzalak. Bale, AGA, aipatu daiteke. Bai. Urrengo egunak, ordun, itzalak urrengo egunak. 2018an filosofian graduatu zinen, gradu amaieran eta masterrean Nietzscheri buruz idatzi zenuen, eta iturri horietatik edan da, iritsi da liburua, ozta? Bai, hori da. Bolada batean asko irakurtzen nuen, zoritxarrez Nietzsche beraren irakurketak da oso kontuan hartu gabe. Presaka eta alik eta gehien irintzen eta ondorio taula oso jakinak ikusten dituela. Baina bai, gero jakin nuen, hain zuzen ere, irakurketa bietatik bestelako gauzak ateratzen eta hortik sortu zen liburu hau. Eta noiz joan zinen idazten, hau da, hilabeteetan zehar hartutako apunteak dira, edo momenturen batean esan zenuen gradu amaierako lan abukatu dut, eta orain liburu idatziko dut. Bai, hau ia topiko bilakatu daia, baina pandemia inguruan hasiko zen proiektu hau sortzen bere horretan, baina bai, hau datorrela ni kuadernoetan eta eskuz idazten dituen oso apunte motzetatik, horregatik dago estilo horretan idatzi da, baina egia da, 2019 aurretik, bai hasi nintzela konstienteago lanean horretan, ja gaiak antolatzen eta... Liburua irakurtzen duenak, konturatuko da, hemen idazle izateaz gain, hitz hauek idatzi dituena musikaria ere badela. Zer egin du zure literaturan eragin handiagoa, musikak edo filosofiak? Nik uste dut bitatik egon dela, nabarmen gehiago filosofiak, baina musika beti dago hor. Graduko 3. urte izango zen musikaren filosofia ikasgai bezala ezagutu nuela,
gaur egun ez da ematen, baina garai batean bai, eta orduan hasi nintzen musikaren filosofia bere horretan lantzen, eta bueno, badago hortik ere, liburuan. Gaur aurkeztuko duzu, eta bueno, gaizki dago guk esate, baino ja gure laguna da, Ekaitz Goikoetxea bigarren kafeko laguna da, beraz, kide ezin hobea topatu duzu aurkezpenerako, ez dakit, baldakizun, hemendik dabilen, gerora etorriko den, hitz egin alduzu gaur berarekin. Bai, esan dit gero arratsaldean etorriko dela aurkezpenerako, eta bai. Bazkatu, baina hain putxiki bat, ni ere oso zalea naiz, eta Ekaitzekin hitz egindakoa, baina badakizu ez tetela pertsonan ezagutzen, aseke gero igual... Ez duzu Ekaitz Goikoetxea pertsonan ezagutzen? Bueno, pertsonalki bai, ez? Elkarbanatu ditugu makine bat konversazio, baina gero igual zure ondoan joango naiz, horrelako... aditzen deten bitartean, Ekaitz ezagutzeko gogare badauka. Durangoko zo hau badakizu. Oia, Durangoko... Desvirtualizazioaren eremuare bada Durango, ez? Durangoko zirkoa. Gaur da aurkezpena esan bezala, baina liburu aurkeztu, berez, martxoaldean aurkeztu zenuten. Zomuzkoak izan dira, hilabete hauek, zomuzko harrera izan du, ez dakit jendeak gerturatu zaizun zerbait aipatzera, ingurukoek irakurri ote duten, ala ez? Ingurukoek esan didate, ez dutela espero, horrelako liburua izatea, eta guztiak konturatu dira mantxo irakurtzeko liburua dela. Ez dela kolpera irakurtzeko zerbait, pixka bat, ez dakit, bai, poesia bezala ulertzen dut. Irakur daitekeela mantxo, eta harrera oroar, ondo, kontutan izan da filosofiako liburua dela, nahiko ondo saldu da, nahiko azkar esan deuna leno, agortu zian almazenean eta liburuak. Bai, ginen liburuaren bila, eta esan ziguten agortuta daude. Bai, eta zentzu hortan ondo, bai, nahiko feedback ona jasoet, oroar, bai. Bitxia iruditu zait liburu irakurtzerakoan, aforismoen definizioen atala liburuaren amaieran dagoela hasieran beharrean. Logikoki esango nuke, bagian, ez, lehenengoa balitz aforismoaren definizioa, gero irakurleak aforismoak topatuko dituelako, ez dakit hori izango zela bide logikoena baino zuk, azken atal gisa jarri duzu hori, pentsatzen dut ez dela ausazko erabaki bat izan. Ez, hori izan da hein handi baten irakurlea oraindik eta gehiago nahasteko. Bai, ze batek aforismoak irakurtzen ditu eta badirudi ulertzen duela zertaz doan aforismoa, ja liburuaren bukaerara iritsi denean. Eta hor nahi nuen esan, bueno, hitzatze bat egingo dut, definitzeko zer den aforismoa, baina gero esango dut, hau horrela da, aforismoa ez datorrela beti bat definizio horrekin. Askotan aforista ospetsuenak irakurtzen ditugunean, Schopenhauer bat, edo Lichtenberg edo danarako bat, konturatzen gara, aforismo horien edo esaldi horien ezaugarriak ez datozela bat, adibidez, alemanak ematen duen definizioarekin. Eta orduan, uste dut, irakurlea okerrago uzten dudala, hasieran baino. Irakurleak topatuko du hori, bere buruan hasteko aitzakia, topatuko ditu musikari erreferentziak, eta topatuko du baita ere, edabidekiko pixka bat, agian telebistari bereziki, zer du telebistak? Ataloiek literatura pixat ere badira, telebista jartzen dut orokortzeko, aforismoak beti polemiko izan behar duelako. Telebistaren sakoan sartzen dut itxuraz dena, baina hori idazten dudanean buruan oso figura konkretua nuen, eta da kate pribatuetako tertulietako kazetaria. Denboraldi batean desenten zuten nituela nahiko naskatu nintzelako, eta besterik gabe. Liburu idatzi ostean zer sentitu zara gehiago, Nietzsche edo Juan Cruz Igarabide? Bitartean, idatzi bitartean. Ez, orain ja idatzi duzula. Ez dakit, Nietzsche ez behintzat, ez. Juan Cruz Igarabide. Juan Cruz Igarabidetik gertuko, ez? Ez dakit, zuk ere, hemen kontua da, guk gonbidatzen zaituztegula, zuei artistoi zuen lanak aurkeztera, baina gero pixka bat saltxoa gustatzen zaigula, eta gustatzen zaigula jakitea, Durangon zaudetenez, ea zer erosteko intentzioakin etorri zareten, zein ikusi nahi duzuen, ea zer kontzertuetara joango zareten. Oroar, zer espero duzun Durangotik? Aurten Durangon espero dudana da aurkezpena ondo joatea, hori oro zain. Gero, hau da lehenengo urtea etorri nahi zena, pentsatu gabe zer erosi. Ez daukate zer buruan konkretua, ez dakit hobea edo okerragoa den. Eta horixe, gero ere aipatu nahi dut, oain kanta entzuten nahi nahizela, Intzarekin jo barretela igandean, hemen zean, Plateroenan. Eta horixe, bi gauzaiekin etorri nahiz buruan. Batetik gaurko aurkezpena eta igandeko kontzertu hori. Kosta ekarri du gurera, orduan.
esango bagenu anboto azpian itxasoa, ez dut, Peio Reparaze kantu bat egin lezakela azkar horrekin. Proposatuko diogu. Arnasbia biatu ta berriz Malan bera erortzea Ba, eskerrik asko Aritz, Durangoko azokak hau du, gainera berandu xeago hasi gara arazo teknikoak medio, beraz aurrera jarraitu behar dugu. Eskerrik asko gurera gerturatzagatik, esan bezala eskerrik asko puntual etortzeagatik, eskerrik asko liburuarengatik eta ondo joan dadia aurkezpena eta ondo joan dadia Durango eta ea bihar resaka duzun. Ez dut uste. Eskerrik asko. Eskerrik asko. berriz ere urrundu da Bapatean mina du ular artean Arnasbia biatu ta berriz Malan bera erortzea Utzi da zuen arte Bapatean mina du ular artean Arnasbia biatu Malan bera erortzea Utzi da zuen arte airea Goizeko 11:13 minutu, eta hementxe gara zuzenean landako gunetik, jendea, gero hasiko dira balorazioak eta analisiak, jende asko lehenengo gunean, gutxi, espero zena baino gehiago, gutxiago, salmentak, eta bestelakoak baino oraindik sorkuntzan liburatuta gaude, eta baita sorkuntzaren giro horretan bestelako egitasmoetan, eta, aurkeztu behar dizuegun urrengoa ere, agitz interesgarria iruditu zitzaigun, biltza, gure urrengo protagonista aurkezteko bidean. Liburuak, hitzaldiak, mahai inguruak, gidaliburuak, ez dakit azkenaldian mugikorrak eta nerabeak auzia baino gai emankorragorik badagoen. Herri askotan mugimendu bilakatu da kezka eta hainbat ekimen sortu dira. Altxa burua, gurasoen elkartea kasu. Elkarte honen helburua da umeek mugikorra behar ez dezaten eskura izan ditzatela dendetako telefonoak. Edozein urteko edozein momentutan esan daiteke, garaiak aldatu egin dira. Baina agian teknologiaren erabilera du zentzu gehien esamolde honek. Bakoitzak beran alde Etxe askotako giltzak baino lehenago dute aurrek mugikorra. Kezka horretatik abiatuta, noiz eta nola eman behar diegun erabei lehen mugikorrak gida aurkeztuko du gaur Izarkomek. Gure etxeetako ingurune digitala ahalik eta errespetuzkoena, ezitzaiena eta pedagogikoena izan dadin. Eta gida hitz egiteko Jaiza Arrizabalaga gonbidatu dugu gurera, egunon Jaiza? Egunon. Lehen ere aipatu dugu, baina gonbidatu guztiei galdera bera egingo diegu elkarrizketa hasteko, eta galdera hori da, zein den Durangoko azokarekiko duzun lehen oroitzapena? Nik uste dut Durangoko azokara lehen aldiz, 18 urte ingururekin etorriko nintzala. Garai hartan banabilen 6 urte zarragoa zen mutil batekin eta behakotxea zeukan eta plana egin genuen eta gaztean nintzen garai hartan horrela hemendik ara ibiltzeko igual kuadrillan eta baina bintzat zarragokoekin eta hori eta horitzen dut egun pasa bat egin genuela eta gaina guraldi oso txarrakin eta ohikoa izaten da. Ohikoa izaten da, bai, gaur eguzkitzu, gartxuetek aipatu duen bezala, baina ohikoena izaten da, bai, eutxi dezala, horrela. Noiz eta nola aipatu dugu, asko lehen hezkuntzatik DBH-erako udaran, beste batzuk jaun hartzea egindakoan, oraindik egiten badute, familiarakide berri bat iristen denean, udalekuetara joateko, beste herrialde batera ingelesa ikastara joaten direnean, askotan, aipatzen da noiz eman bertzaien mugikorran erabei, baina egian garrantzitsuago da izenburuko nola hori, ezta? Nola eman. Bai, oso ondo esan dezun bezala azkenean,
alde batetikan daude beharrak ez, eta beste batetikan badago horrelako gizartearen presio bat, edo bueno, ez, gelakideekin batera eskuratzeko behar hori, ez, gaztearen izango litzatekena, eta gero bigarren aldea da helduaren beharra, ez. Azkenean behar dugu kontrolatuta eduki, edo udalekutara joaten delako, edo azkenean noiz edo zein adinetan, ez? Badago jendea galdetzen diguna, eta guri hasiera batean galdera horrekin etorri zitzaizkigun, zein adinetan, edo zein da mugikorra eskuratzeko adinik egokiena. Eta karo, adina baino igual esan beharra dago heldutasun maila. Edo heldutasun maila horretaz hitz egin beharra dagoela, eta gero ikusi zer den behar dena, ez? Behar bada leku batetik iritsi dela esateko behar hori, gurasoen partetikan deiak jaso eta egiteko gailu batekin nahikoa litzatekela, ez? Orduan, hori smartphonea tresna oso potentea da. Interneterako konexioa eukitzea gailu batek gauza bide asko ematen ditu, irikitzen ditu, baina tresna oso potentea da horrela besterik gabe nerabe baten eskuetan uzteko, ez? Aipatu dugu, ez? Aipatu dut guraso batek esan zidalako bere etxean bere aurrek lehenago izan zutela mugikorra etxeko giltzak baino. Eta guretzako bazen, gogoan dutu gaztetxoak ginenean, etxeko giltzak uzten dizkizutenean, eskolatik bakarrik bueltatzen zarenean, ez? Etxera sartu eta ateratzeko guztizko askatasuna, ez? Baina gaitasun hori eukitzen genuenean horrek esan nahi zuela, ez? Bueno, gure gurasoek usten dute heldutasun puntu bat badugula. Aurretik ez ginen helduak, baina orain aurretik, heldutasun hori eduki aurretik mugikorra eskuratu dezakete, eta zuk aipatzen zenuen, ez? Beraz, ez dagoela adina, ez da 11 urtetik aurrera, 13 urtetik aurrera edo 17 urtetik aurrera. Hemen maila guztiz subjektiboa da. Hori da, beharren arabera begiratu behar da, eta bai ikusi zer den behar hori. Aipatu dituzu, behar horietan bi desberdin daudela, ez? Nerabek duten beharra eta gurasoek beraiekin harremanetan egoteko beharra. Agian orain gaur egun pixu gehiago du nerabek taldetik kanpo ez geratzeko duten sentsazio hori, ez da? Horrek izango du mugikorra eskatzerako orduan pixu gehien. Bai, hori da. Azken finean, nerabeak gaur egun teknologiak erabiltzen dituzte harremantzeko ere bai. Orduan, teknologia hauek behar dituzte, nerabeen lehenengo nahi hori da berdinekin harremantze hori 24 ordutan. Eta horregatik, Izarkometikan atera dugun gida hau proposamen bat da, bide horri bat da, azken finean behar hori gailu batekin baino estali daiteke edo egin daiteke gurasoen gailua ere erabiliz, ez? Orduan, proposamenak ematen ditugu, azkenean harremantzeko behar hori gurasoen gailua duen aplikazio batekin egiteko, edo beste modu batzuk badaudelako, gailu hori bereien eskuetan uztea baino. Niri asko gustatu zait, hemen gidan badagoela hitzarmen bat. Helduen eta neraberen artean mugikorra erabiltzeko baldintzak adosteko hitzarmena. Hau, pentsatzen dut proposamen bada, baina benetan interesgarria da, ez da? Ez dakit, zenbat denbora zerabil daiteke gehienez egunean astean, asteko zein egunetan eta zein ordu tartean, honek erakusten du, ez? Aur bati edo nerabe bati horrelako teknologia bat eskuartean jarri aurretik lan bat egin behar dela, lanketa bat egin behar dela, ez da? Hori da, bai. Uste dugu, gaina bi norabidetako kontzientzia hartze bat egon behar duela. Alde batetikan, helduak ere, badaukagu, zer pentsatu teknologiekin egiten ditugun erabileraren inguruan, ez? Eta orduan bi aldetako esaten da, azkenean, gero ez da gehiago ahitzen duguna da, ez? Eta prentxan ateratzen direna dira teknologia hauek ekartzen dituzten arriskuak, ez? Direla adikzioak, ziberjazarpena, sestina, eta horrelako hitz potoloak entzuten ditugu, eta beldurrez, da lehenengo gauza sortzen zaiguna, baino beldur horiek uxatze aldera, guk proposatzen duguna da ikustea gailu hauek benetan zer nolako potentziala daukaten eta bereien benetako izaera zein den, ez? Aplikazio hauen benetako izaera.
Eta hor, bide bat egiten hastea gazte hauekin, ez? Eta bide horretan, ez dakit, dokumentalak ikusi ditzakegu bereiekin batera, hitzaldi batzuetara joan gaitezke edo liburu bat irakurri, ez? Eta usatzearekin batera kontzientzia bat hartu eta erabileraren inguruan, etxeko giro digital hori edo mugikorren inguruko arazo, ez? Bezala ikusten dagun hori, ahalik eta guztien artean akordio batera iristeko, pauta batzuk ematen ditu, ez? Bai, gazteak mugikorra modu erabiltzen ikasi behar du, ez? Baina helduok ere bai, eta orduan bi aldetako akordio baten, proposamena egiten dugu. Bide bat dela aipatu duzu eta bide horretan, lehenengo fase bat, adibidez, helduaren gailua erabiltzea, hori aipatzen dela, eta zuek ere hemen egin dezu, ez? Fase bakoitzerako gomendioak, adibidez, helduaren gailua erabiltzean, gehienez 30 minutu egunean, bazkal orduan ez, lotara joan baino 2 ordu lehenago ez. Gomendio hauek, nire gustatuko litzaidake jakitea, nola sortu duzuen gida hau, ez dakit elkarlana izan den, ez dakit zeiturritatik edan da, nolako izan den prozesua? Bai, egia esan gida hau elkarlan bat izan da, aditu ezberdinekin egindako elkarlan bat, eta eskerrak eman nahi dizkiet gainera bereiekin lan hau egitea izan delako guztiz voluntario lana, esan nahi dut bereiek militantziatik egin duten lana izan da, bereiek egunerokoan honen inguruan lanean dabiltza eta dabiltza hortik, ez? Bereien bihotzetatik eta hori, aipatzearren, gidan aipatzen ditugun Telmo Lazkano, hemen Durangoko azokan izango da Neraben Garrasia liburuarekin, Miren Ros bidelagun zitzailea da, hauek zarautzen ari dira guraso talde bat, ez? Mugikorra atzeratzearen lanketa egiten, altxaburukak aipatu dituzu, Dolosan hasi dira, baina zabaltzen dijoazte Euskal Herriko herri ezberdinetan ere bai taldeak sortzen eta mugikorraren emate hori, eskuratze hori atzeratzeko horretan. Eta, Leire Kano, Raquel Gamito, bereiekin guztiekin egin dugu gomendio sorta hau, gidak oinarri son konexioko beste gida bat dauka baita ere, haiengandik ere gomendio asko jaso ditugu, haiekin ere elkarlanean gabiltza, eta guztien artean egindako lana da, bai. Guk hemen dugu esku artean, baina entzule batek esango balu gai, asko interesatzen zait, nola eskuratu dezaket, zer esango genioke? Gida eskuratzeko gaur, aurreko astean argia astekariarekin banatu zen, uste 6.000 etxeetara edo iritsi zela. Gaur Durangoko azokan, gaurtik igandera 6-tik 10 bitartean banatzen egongo gara, gure postuan. Eta astelehenetik aurrera PDF-a online eskegiko dugu gure webgunean, orduan beraz nahi duenak eskuragarri izan dezake digitalean edo gero hemendikan aurrera egia esan guk hasierako tirada bat hola pentsatu genuen, aurreikusi genuen zenbat atako ditugu argiarekin ere bai hizketan, ze argiak ere parte hartu du zabalpenean, eta atera ditugu kopuru bat, baina ez dakigu kopuru hori motz geratuko zaigun, hemendik aurrera esan beharra dago gida dokumentu bizi bat dela, hau da, gaur hasiko da bere bizi etapa, baina bigarren edizio bat edo ekarpenak jasoko ditugu eta jasoala edizio berriak sortzeko asmoa ere badago, digitala errezago moldatuko dugu, ez? Behar hoien eta aldaketa hoien arabera eta aurrengo edizio edo kaleratze argitaratze bat egin behar badugu, hori, moldatuta joango da eta ekarpen horiek jasota. Ze ondo, gonbidatu guztiek galdetuko diegun bezala, zuk ere, ekarri alduzu pentsatuta Durangoko azokan zer erosi, zein kontzertotara joan, edo oroar ze espero duzun Durangotik? Ez daukat kontzertutara joteko denborarik. Bai, horrekin penatuta nago, baina, ea, buelta eska bat ematen deten, eta, hemen justu aurrean ikuste ditut Irritx Porrotx eta Marin Mototx, hor parada segurua ze bi haurtxo dauzkat, eta txoratuta dabiltza, oza, fan dia. Ordu, ez, bai, ointxe bertan begia jute zaizkit aurren txoko ditara.
Bueno, hori izaten da polita edo ama izateak hori izaten du, baina aprobetxatu eta zuretzako ere erosi zerbait, Ez da dila izan dena aurrentzako, zure burua ere goxatu. Hartuko dizu gomendioa. Ba, eskerrik asko Bai, Iaiza eta ikusiko dugu elkar hemen azokatik, gu ez gara mugituko, ez gara urrutira joango. Ez dut uste urrutira joateko aukerari daukagunik ez. Ezin deulako, bestela. Bueno, gero arratsaldean bai. Ez? Bai, Buelta bat emango dugu hemendik. Bai, buelta bat emango dugu. Bueno, ez dakit gaur egun potolo datorre gauza asko egiteko. Urtero esaten dugu gero buelta bat emango dugu, eta gero azkeneko egunean 10 minutu geratzen dira azokako ateak ixteko, eta gu korrika gure erosketak egitera. Badauka bere puntu ona, badago erosketa pixkat random edo ez oso razionalaren zea hori, ikusten ezu lagun bat, bere viniloarekin, hause da, erosi behar duana, ez dago denbora eta hor gero sorpresak eramaten dituzu. Bai, sorpresak eramaten dituzu, ala nola, joaten zara azkeneko egunean, ni ez naiz Mikel Laboa liburu erostera, eta esaten dizute agortuta dago, lehenengo egunean etorri behartzen nuen. Eta zuk esaten, lehenengo egunean goizeko 8:00 hemen nengoen ni, eta ez dut liburu erosi. Bai, horrelakoa gertatzen, baino horrek esan nahi du patuak zuretzat gordea zuela, nien naiz Mikel Laboa, ez den ale bat, beste liburu baten atzaukan gordeta, eta hori zegokizun. Bale, ados. Eskerrik asko Iaiza. Zuei. Korrikasten danian, zapata galdu duenian. Izango da Gartxotun zain, baino Amoranteren zaleagorik denik, baina asko ez. Bat, akaso, baina, bai, egia esan bere azken diskoa izu gozatu dut, ari gea ere, baina, bueno, Amorantek bere dinamikak ere badauzka, eta ari gara bigarren kafera ekartzen saiatzen. Bere dinamikak uste nuen bere musikan, bai, dinamika haundiko musikari da, baina bai, ulertzen dut beste bizitza dinamika bat. Bai, lana eta seme alabak, baina off record esan dit aurten gure estudiora etortzeko gogoa duela, eta saiatuko dela egutegiak hor pixkate uzten dion moduan bisita bat egiten, eta nik egia esan izugarrizko gogoa dakatzen, bere azken diskoa urrea da. Harri, herri, eta hortik Amoranteren abanera hau. Naiz irratian, bigarren kafea. Amaikak eta 8 minutu ditu goizak, abenduak 6, gaur Durangoko azokaren abia puntua, naiz eta lehen ere, nabardura egin duen goiurik, abiatu liburu baten lehen zirriborroetan, abesti baten lehen akordeetan, proiektu edo egitasmo baten lehen ideiak pilatzen diren bilera horietako batean, azok beste une batzutan hasten da, baina ate irekiera gaur izan du, hemen bizi izan dugu goizeko 10etan jendetza dabil, esan da bezala, ez dakigu ziur asko edo gutxi diren, jendea badabil, ez, Goiuri Gartxot, ez dakit, datu ofizialak oraindik ez ditugu izango, zein da sentsazioa, asko dagoela, tamainan... Datu ofizialak goizeko 11 eta 9 minutuetan, gehiegi eskatzea ez ote litzateken izango susmo hori daukat nik, 10 irikita. Bapatekotasunaren diktaduraren zantzua dira hauek. Nik sentsazioakat gainera notiziari bizkarra emateola, leheno ere denak sartu dira harrapaladan, eta ni Goiuriri begira negoen, bizta ona Goiuri bai, baina ez dakit ez galdetu, ez dakit jende asko sartu den gutxi, baina, bueno, giroa behintzat nabari da ez nik esango dizuet, bai, jende asko dabil, jende mordoa, aurrak, gurasoak, ume jaio berri batzuk ere ikusi ditut, hori da hori kulturtzaletasuna sustatzea, hilabete, bizpairu hilabeteko umearekin. Ume txorrek zer du, hilabete terdi? Pixka gehiago agian, baina bai, umea jaio berri eta Durangora ekartzea, hori ere bada militantzia, ez da. Jende asko ikusten ari gara eta jende asko liburuak erosteko preste. Bai, orain izan zula liburuak erostearen kontu hau, akaso norbaiti egunen batean kontatu beharko dugu Goiurik erosi eta
lapurtzeko joera ere izan duela. Durangoko azokaren edizioa hasi berri besterik ez da, eta dagoeneko Goiurik konfesioren bat egiteko arrazoiak baditu. Orain egin behar dut? Ez. Zuk aukeratu. Idazlearen aurrean? Bai, idazlearen aurrean esatea, zein eta idazlearen aurrean esatea lapurtu duzula liburu bat atzo Durangoko ateak itxita zeuden horretan, ez dakit. Bueno, Jon, kontatu behar dizut, atzo iritsi ginela gure seta montatzera eta esan genuela, bueno, arazo bat eduki genuen bidean Idoiak hitz eman zigun liburua bidaliko zigula, arazotxoak egon dira bidalketarekin, momentu horretan bigarren kafearentzat zen alea Tolosako arropa denda batean dago. Bai, iritsi da. Iritsi da, eta Tolosako arropa denda bateko saltzailea agian liburu irakurtzen ariko da, ze berari iritsi zitzaion, eta dendatik gure irratira ez da aiatu. Beraz, atzo beharraren beharrez eta iaia bat bira deitzeko zorian egon ostean. Eta justifikazio tesi bat idazteko arrazoiak medio daudela. Iritsi nintzen, ereineko estana ikusi nuen, estanak asko direlako ikusi nuen, eta ikusi nuen zapi berde bat zegoela hor, eta ez zegoela arduradunik, eta esan nuen. Agian zapi hau altxatzen balin badut, eta liburu bat hartzen balin badut, agian ez da inor konturatuko. Eta horixe egin nuen, eta orain eskuartean daukat Musker Amarruak, Jon Arritxeren Musker Amarruak, Ture sagako 10. Ture saga aurkeztea 10. izan da, agian ez da beharrezkoa. Gure entzulek aski ezagutzen dutelako, beraz galderekin hasiko naiz, harritu nahuelako esaldi batek. Liburu irakurtzen hasi eta irakurri dut. Edozer egiten da hobeto, sabela beteta, egia da, eta zera autu zait. Nazkatuta nagoela gosea pasatzen. Urte mordoa daramadala Europan eta lehenengo egunean bezala nagoela. Lehenengo egunean bezala dago Ture, 10. liburua izan da, Jon Arritxe. Bueno, bai, galdera horri erantzun maioren, eskarrizeko konbilatzea haitik, eta lapurreten kontua dela eta, niri berdin dit, Libura desagertzen badira estanetik, berdin kobratzen nire portzentaia, Are gehiago favorat egiten ari gara. Eta egia aitortuko dizuet. Ni banukan lagun bat, hori esaten zian, zu, Jon, nik libura erosi beharran lapurtzen bado, zu berdin kobratuko zu, bai, zu, lasai lapurtu. Eta etortzen zen, eta lapurtzen zituen nire liburuak, hemen ditu nolako azokatik. Eta ni ez nintzen txibatzen. Bale. Hori sekretua da, Uxu Errazkinek eta Idoia Gonzálezek gauza bera pentsatuko dut. Off the record esan barko nuke, baina, ja. Aitortuko dugu egia, ez? Hori da. Beraz ondo egin dugu. Laportu egin dugu irakurtzeko, eta gero Jon Arritxerekin hitz egiteko. Eta entzuleak pentsatuko du, baina nola, atzo lapurtu eta gaur, bai. Atzo lapurtu eta Goiuri irakurrita. Hotelera joan eta liburu irakurri. Beste lan askoren artean. Beraz, hori da. Durango, abenduaren 6ko Durango saria Goiuri zeizarentzat. Hori, lehenengo galdera, Turek dio urte asko pasa direla Europara etorri zenetik eta berdin dagoela, baina posible alda hori? Tristea da, baina posiblea da. Eta Tureren kasua, Ture fikziozko pertsonaia da, baina Ture izan liteke hemen bizi den iaia edozin Afrikar, eta horrelako kasuak nik ezagutzen ditut asko. Oraintxe berton, aste honetan, Araban bizi den neskato batek egin du Espainiako errekorra maratoian. Atzerritarra da jatorriz, eta bera kontatu du, 10 urte daramala hemen, eta justu orain dela 2 hilabete lortu duela nazionalitatea papera, 10 urte pasauta gero. Eta hori eliteko kirolari esan da, hori beti errezago legalizatzen dira, bakizu. Tureren kasuan, da, zorionekoa, Ture ez da, etorkin gisa joa, saiatu da 1000 bider gauza kontu ateratzen ezkion, baina ez, lehenengo gunean bezala dago, edo txarrago, behintzat hasiera bazukan ilusin hori, heldu berriari ilusinoa, hemen zabaltzen zai mundu berri bat, etorkizun berri bat, baina bere kasuan gauza baneko txartu joan dira, zoritzarrez. Milaka saiakera egin dituela aipatu duzu, saiakera horien artean, etorkizunaren iragarle bezala iruzurrak egiten, putetxe bateko segurtasun zaindari gisa, gigolo gisa, eta oraingoan borrokalari gisa. Liburuan topatuko dugu, borroka kanariarra, topatuko ditugu kirola apustuak, Jon, zu apustu zalea zara? Ez, apustuen kontua oso arriskutsua da gainera. Eta ni ez naiz inoiz jauzi horren atzaparreta, baina ezagutzeko jentea jauzi dana, eta bizi modua ondatu egiten du horrek. Nik hemen erabiltzen dut,
humorez, oso novela humoretsua da, behar bada humoretsuena saga guztitik izan liteke. Orduan, bueno, bidea ematen zidan, apustuen kontu horre, hori, humor hori sartzeko eta hori segin dut. Eta borroka kanariarra eta lehendik ezagutzen zenituen edo liburua idazterakoan landalana egiten aritu zara? Pizka bat ezagutzen nuen, pizka bat. Kanarietan batzuta ere ondanago, badozka lagun ondia Kanarietan, horietariko batzuk idazleak, horietariko baten omen ez idatzita dago hain zuzen novela hau, Alexis Rabelo ondiaren omen, orten hilda, Alexisi berari deitzen genion Pollito, Pollito da behar bada Kanariar borrokan historian egondan borrokaleririk handiko dela frontera. Bera behin esan zigun, ze Kanarietan egiten dugu, Pollito zegoen bat, eta grazain zigun eta zeginen berari Pollito deitzen. Eta, bueno, oraingoan da eskaleritasko muskerra da, hori borrokalari handi hori, edo txapeldun hoia, tureren kolendana, eta hori dana, baina, bueno, ezagutzen nuen mundu hori. Bueno, kolegak egiten dira lapurretan ari zirelako biak, ni bezala liburuekin, beraz, dena konektatuta dago. Lagunak egingo zarete. Oraingo honetan Las Palmasera iritsi da Ture, eta iruditu zait liburuan badagoela lan deskriptibo handia. Ni ez naiz sekula Las Palmasen egon, baina iruditu zait oso erraz irudikatu dezakeela entzuleak, irudikatu ditzake kaleak, irudikatu dezake jatetxe korear, etxeak, ondartzak, bunkerrak, denetarik hori bazen helburuetako bat, osortzea unibertso hori oso, ez dakit, zantzu zinematografiko horrekin? Bai, bueno, helburu teorikoa ez izan arren, berez dator hori, ez? Niri beti gustatzen zait historioa kokatzea ondo ezagutzen dudan lekuan. Eta hain zuzen egiten dut, behin irabakita Las Palmasen kokatzea historia, han egon naiz aurten 4 aldiz egon naiz irletan, gainera itzaki polita da bide batez, ez? Bueno, lanera noa, eta dokumentatu behar dut, ez dakit zer, baina han oso gustora sentitzen naiz, han ibiliz. Eta, garo, bunker gune hori oso ez ezaguna da, jendearentzat, hori turistek erut ezagutzen hori, eta irudituritzaidan, oso mundu interesgarria. Eta gero, irakurleak igertzen da, idazleak ezagutzen duenean paraje bat, eta ez, gaur egun joera pizka badago batzutan Googleen bidez edo osatzeko gauza batzu nobeletan, nik seguruago eta gustorago sentitzen leku ondo kontrolatzen dudanean. Eta horren handik ibili naiz, ibili, ez da gizema kilometro egin ditudan, eta hon deskribapenak egiterakoan, irakurlean ikustot sentitzen dela holan, ez, ondo kokatuta. Ezin du elkarrizketa hau pasatzen utzi galdetu gabe Tureren telesaiaren gatik? Bai, Ara? Irratian gaude ez gaude telebistan. Baina kamara da hor. Zein da, hori? Hori. Bueno, ez dakit bietako zein den. Txikia, bai. Txikia. Ikusten ari da. Detektibe Ture. Ture detektibea. Ture detektibea, beraz, mertxanarekin etorri zaigu Jon Arritxaga. Oparitu ziatekan bizata, orain arte ez du diantzi lotzaz. Baina gaur lehenengo guna Durangoko atera, zerra, eramango dut. Eta, azken baten, Tureren 10. gatoz, gaina martxan dago asuntoa, dabiz azken montajeko azken ikutuekin, eta suposatzen da, martxo aldera aipatzen dute behar bada estrenatu, eta dago data ofizialik, eta gainera euskeraz estrenatuko da, ETV baten, horren niri ikiztu ilusioa egiten dit, gaztelaniaz egin dute grabazioa, holan izan berzalako, gainera Televisión Española da hor diru gehien jarri dauena, eta beste produktora batzuk, ekoiztetxe batzuk espainaldekoak, dira postu senduen egin dutenak, ETV bat ere sartu da, puntatu da, eniazko postunaz, eta egin duten tratu hori ze da, euskeraz ere egingo da bikoizketa, eta lehenengo euskeraz emitituko da, gero segiduan Televisión Españolan, eta gero behar bada beste leku batzuk. Zuk ikusi duzu zerbait? Bai, ikusita dugu. Ni egon nahi rodajetan, oso sartuta, eta aparte ikusi ditu lehenengo 4 atalak, 6 dira, lehenengo 4 ikusi ditut, eta 5. eta 6. orain montatzen ari dira, eta espero hemendik gutxira ikustea. Zer moduz esperientzia, zer moduz rodajean egotea, zer moduz ikustea zuk idatzitako pertsonaia ezurrara egiten? Kriston izan da benetan. Deskubritu mundu berri bat, guztiz berria niretzako. Pelikula nola egiten den, barrutik ikustea da, itzela, eta hor egotea zuzendariekin, aktore guztiekin, igual telebistatik baino ezagutzen ez dituzun aktoreak eta horrela, eta pertsona moduan, eta konturatzea gainera,
ze jende jatorra, azteko, eta gainera ze profesional onak eta ze giro ona egondan, ni oso gustora egon naiz hor sartuta benetan. Ikusiko zaitu hemendik aurrera gidoigile lanetan agian? Ez. Gidoigile izatea, denbora asko kentzen dut, ni denbora neko justu ibiltzen naiz, egin nahi dituan gauza guztiak egiteko ni idazlea naiz. Gero bai egon naizela, gidoiak ikusi ditut eta niri iritzia eman dut, gidoilereak ere kristona dira baita pertsona moduan ere, David Perez Añuda, adibidez gurea, Euskalduna, Euskal Herrikoa, han pelikularekin irabazi zuena Goya saria, tipoa, oraindik gaztea eta oso interesgarria, eta, ibinaz pizkat elkarlanean, edo, nire aholkuak ematen, nire iritziak ematen, baina eure dira gidoilariak, eta liburarekin, historioekin egitute nahi dutena, egia esateko. 10. aipatu dugu dela, Ture sagako 10. liburua dela Musker 10 10 bada zenbaki oso potolo bat, ospatu duzu, nola bait? Ez, nire amorru pizka bat ematen diat olako kopuru zenbaki borobilek. Ez nuen nahi trilogia izatea, berale idatzi nuen laugarrena, ez nuen nahi 5 izatea, berale idatzi nuen 6garrena, eta 10garrena, jente asko etza, 10garrena, izango dira edo bedatzi edo 11, 10, ez, eta 10garrena idatzi dut, eta borobiltasun horri ies egiten diot. 11garrena berala, datorren urtean edo, espero dut, etorriko da. Iritsiko da, datorren urteko Durangorako, 11garrena uste duzu? Ez dakit, seguru, ez dakit idearik ere nora eramango dudan Ture urrengoan. Aukeratu, zer leku bisitatu nahi duzun, ze oporraldi egin nahi dituzun, eta oporraldi horien arabera, esan, Ture, joan zaigu, Grezian dago orain Ture, eta joan eta idatzi. Greziak nau gehiek irakartzen, eta Europatik eta Afrikatik ere, gehien erakartzen nauten iriak, ezke aprobetzatu ditu, horretarako, orduan, zerbait, ideiaren baten eman aldik da, idea oso originalen bat, eskertuko dizut. Uzbekistan. Esan didate oso gomendagarria dela. Bai, zertarako, turista moduan joteko. Turista moduan, liburu bat idazteko, ez dakit Uzbekistan lekurik aproposena den, baina. Georgiak ere badu bere xarma. Nik zine georgiarreko bizpairu pisa ikusi ditut, ez dutela tesi bat egin, zine georgiararen inguruan, eta bai, ikusi dutolako poetika propio bat, eta baduka, ez dakit zerbait. Kurdistan aldea, berdin dit, Turkia aldea, Siria, ez dakit zait, baina... Hori igual begiratu behar da, bombak non erortzen diren urrunago, ez? Bai, hori ere, bai. Sartzen zara... Kurdo gaizoak. Bai, giro gordinetan, han inguruetan, baina tira. Goizeko 11:23, Juri, azken galderetan murgildu barko dugu, segituan Janiriaren zabe, Lilo, Eneko Bidegain eta Vanessa Rodríguez, oraindik jende asko pasako da guretik. Konturatu naiz, ez dela lehenengo galdera egin, lehen aipatu gonbidatu guztiei egin nahi dela, zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena? Lehenengo oroitzapena da, ni Irigoyenen ondoan, idazle moduan dinote, ni lehenengo liburarekin, Irigoyen orduan basan beizak gure beizak kratoritariko bat, gizon galanta, guapoa, maitagarria, ez dakiz zer, eta zelan sinatzen zuen, sinatuta ni ondoan gizajo aldu berria, eta ni lehenengo irudia idazle moduan. Gero, bizitari moduan, euskaltzale moduan, askoz lehenagotik etorritan nagoen aferi honetara, klaro. Eta liburu poltzaka da, erosten dituen, goratzen naiz, bi eskuak olan poltza, bana liburu beteta, eta bai, gure kirol nazionala zamen Durangora den berda, eta erosi liburuak eta gastatu, eta ez dakiz oso militanteak ginen orduko denboran, orain baino gehiago, hori galdu da pizka bat. Zer espero duzu, 58. Durangoko azoka hontatik? Betikoa, irakurle askorekin egotea eta denok pozik geratzea. Denok, eta euskal kultura ere pizka bat aurrera segitzea. Goiuri, nik uste badiazu eta hor lehenengo aldi hortaz ari zinetela, ez dakit liburu hori izango zen Jon, baina ez detelako aukera hauekiko, nik gogoan daukat, zure lehenengo tariko liburua izango zen, lehenengo azpada, Arresi Handirantz zenbatetan irakurri nuen gaztean nintzenean, eta baino diot, akaso egun aldiz, asko gustatu zitzaren liburu bat zen, eta gainera esango nuke bere garaian nire ez dakit idazteko zaletasuna gaztetan pizten da, eta izan zen, bendik oso ondo gogoratzen dut erramaren historia, eta hor hemen zaudela, ni adibidez lehenengo aldi horretara eraman hau, Goiurik hori galdetu dizunean, eta polita da, eta esan nahi nizu, bideak nola azten diren, eta garai horiek, baino, ez dakit,
Bai, borobiltzeko ez. Ze ideia polita den azoka eta denak biltzea eta indar hauek eta iragana eta gaur egun, baina bueno, esan nahi nizu. Amari ere kontatuko jo zen etxean daukagu hori kopia eta makina bat hitzein dugu horri buruz eta gaur kontatuko jo bueltatzean eta hoxe aportau nahi nun. Arresian dirat nik asko estimatzeo gainera. Bai. Hori, gogoz kontra idatzi nuen, Bai, Haur literatura, da nire 5., 6. liburu izango da, ni beti erosoi binez, helduentzat idazten, nahi duana, zurtu edana, eta horre esan zia, Kristopen eman demasiate, idatzi zai baitu maintza, venga, idatzi, gogoz kontra zein nintzen, eta gero azkenan amaitu nuen, enamoratuta liburu horrekin. Nik ere bai, marrazki arroiek eta hola, 87 mila bederatzeroa, hortik izango zen, 10 urte, bai. 88koa edo liburu hori, osan mendekoa. Hori da, nostalgia bidai bat, barkatu idazue. Ez, ondo dago nostalgiari leku bat eta zilegitasun itun bat eskaini bartzaio batez ere horrelako sorkuntza girotan gabiltzanean. Ba, agurtuko dugu, Jon, Azken eskaera batekin, sinatu dezala lapurtutako liburua. Eta horrekin ja, joaten utziko zaitugu. Justizia poetikoa da. Jon Arretxe, mila esker eta laizter arte. Mila esker zuei. Deineren zu ari gara entzuten, hementxe naiz irratian, bigarren kafean Durangoko azokatik zuzenean ari gara, eta ez da gitzin da bilen mikrofonarekin bueltaka, baino jarri mesedez kaskoak eta utzi mikrofonoak geldik saioan zehar, eskertuko nizueke lankideok, eta segituan urrengo gonbidatu ere ezagutuko dugu, naiz ezagutzen dugu, baina orkestu egingo dugu, gurean delako dagoeneko Janire Arantzabe. Egunon, eta ongi torri bigarren kafera. Egunon, zumuz. Ondo, lan asko egin daia? Bueno, pizka eta egun. Espero genuen igual. Jende asko dabil? Zonalde txiki bat ikusten dugu, baina zu bazatoz han musikaren plazatik eta jendea badabil? Jendea badabil, nik ere ezakit oso ondo negurtzen, hau da esaten asko gutxi da, jendea badabil bai. Mugimendu nabaritzen da bintzen. Oso ondo, eta ibili dadia. Zaila izaten da bestaldeari ez ikusiarena egitea. Izan ere, oraindik ere, zirrara triste hori gaientzen baita munduarekin gure zati bat partekatu nahi dugun bakoitzean. Bada ezpada eta belundu bat utzi ez dezan, hobe gure erretratu hori mimoz babestu gure sutondo propioan. Bero gaitzan hotz egiten duenean ere. Gure gaurko protagonista etxekoa dugu. Eta nik hitz bat esan nahi nuen hau dena borobiltzeko, baina bi esango ditut. Bi batzu Janire, erretratu bat lan honengatik, eta gurera etortzeagatik, Inigo eta ni aguantatzeagatik ere bai, baina batez ere ez dakit, zirrara berezia ematen duelako beti kantu sorta bat biltzea, bilduma berri batean, eta ez dakit, entzunez ere, ni pozik sentitu naizelako, beraz, ongi etorri bigarren kafera, eta bi batzu, esan bezala. Esaten nuen manik beti olako sarrera polilla prestatzen dut, eta ja hasi zeate hitz egiten horren plan, ni igozazu musika, nigo prepatuta nekala hau Durango baita. Durangoko azoka bai, eta erretratua egingo bagenio, kaos txiki bat izango litzake. Baina, gaur elkarrizketa espresak egitea tokatzen zaigu, beraz ezingo du hainbeste sakondu, baina, Janire ze gorputzaldi diskazoa kalean dagola ikustean. Beti
izaten da alako talka bat, emozio talka bat, zirrara ere bai, baina ja azken aldian inguruan gehiegi euki dituzun abesti eta jende horiekin ere estizio bat. Bueno, ze gorputzalirekin zaude? Alde batetik oso lasai, azkeneko hilabetek, bereziki igual intenso samarrak izan dielako nahi baino gehiago, eta egon momentu dut nik esaten nula, ez gairi txiko. Eta lasai atera delako, baina liberen da pixka eta raroa, ze atera da, eta baten, gauetiko izera atera da diskoa hor dago, eta zukain beste gauza bizi dituzu horrekin, eta ez dakizu oso ondo nola gestionatu, baina egia da oso pozik, ni beti esaten dut musikak niri bizitza aldatu ziala momentu baten, eta orain ni ere gauza hauek egiten eta musika sortzen, bizitza aldatzen doala ere ez, eta oso pozik gogoratzen dutelako nire lehenengo azokan, nola egon nintzen lehenengo diska horrekin, niretzako guztiz ez ezaguna zan zerbait egiten, eta oraindik nire ez ezaguna segitzen izaten dolako, eta oso pozik, eta urduri aldi beren, pauso txok ematen, eta bereziki gaur hau txainean jotzen dugulako. Ja, bai, enteratu hemen. Hor, aipatu duzun gauza bat interesgarria eta helduko diogu abesti sortari, baina askotan nola izaten den ere norberak abestiak fintzen eta lantzen dituen bitartean, gero badago bizitza bat eta Durangoko azoka bera bere argilunekin izango dituelako, baina hain da erakustazoka garrantzitsua batzutan, badela ere talde baten, batzutan, gehienetan ez esategatik, baina talde edo sortzaien dinamika horiek eta data horiek mugitzen dituen zerbait, ez? Zuke aipatu duzu, baina larri ez dakit ibili zaren, baina horren inguruan ere nola sentitu zea, ze irakurketa da. Azkenean hau badelako erakusleio bat, eta gureak bezalako lan xumeak irismen handiagotxo bat edukitzeko lekua, ez? Garrantzitsua da hemen egotea, ez? Bai, egia edanik diskoa plantatu genunen, ez dakarrikan azokara begira, baizik eta data horietan atera nahi genuen, eta beste alde batetik azoka egoteak ere laguntzen zigun, eta ikusten genuen, aukera batzuk ematen zizkigula horrek. Eta behin datak markatzen dituzula, bizkat hortara mugatzen saiatzen zea, ze behin hasita ere kantako ez dela eskeztia sekula bukatzen. Eta buelta eta buelta. Izan daiteke ere presio puntu hori, ez dakit pila jarri, baina bai, gauzei beste ritmo bat emateko, ez? Bai, eta gero zuk ere igual, zure buruan markatzen dituzula nola bai data batzuk, eta bizkat gauzak moitzen hasten dianen, zazezula, Nikola markatu nun eta orain ez gabiltza ondo, eta bizkat dudak ere datorren guztiagatik. Larri berezikiola larri ez dizut esango ibiliganik, baina bai lasaiago ibiltzea gustatuko litzaiak, eta badia gauzak ere ikasten dituzunak, eta tokatzen dianak horrela ere. Ja nire, erretratu bat izena jarri diozu, nik entzuna daukat, baina entzuleak ze erretratu, mota ezberdinak aurkituko ditu, baina ze kolore aurkituko ditu diskonetan, zer eskaini nahi izan diozu, zure buruari, pentsatu nahi dut, eta bide batez entzuleari ere bai. Bada oso oraineko disko bat, eta oso momentuari egindako erretratuak. Bakoitzari bere tartea utzita, eta esango nuke denok ikusi ahalko ditugula gure inguruan egunero ditugun kolore eta momentu eta erretratu horiek, ez? Esan dut, lehenengo diskoakin alderatuta, badaukala alde hortatik diferentzia handi bat, badala askoz bapatekoagoa disko hau, eta nik hasieran ez neukala oso garbi ere ze egingo nun eta kantu hauek nun bukatuko zuten, ez? Eta justo bosgarren kantua izan zen erretratu bat sortu nuna, eta momentu hortan konturatu nintzen, orain artekoak dianola baiteko saiakera bat, nire inguruan mugitzen den guzti horri erretratu bat egite horren saiakera, ez? Eta momentu hortan konturatu nintzen, diskoan kontzeptua bizkat nondik jungo zen. Eta esango nuke badala oso kolektiboa, eta asko daukala denetik eta gure bizitzatik. Ze askotan igual banatzen bizitza eta musika, baina eske uste baino gauza gehiago dituztean komunean. Amen. Eta kolektibotasun horren ideiari helduz, zuzenean, eta zuzenean ez den ere, orain arteko bidean ere, pentsatu nahi dut inguru sano eta eraikitzaile bat eduki dezula. Hori ere importanta, ez? Aipatu duzun ideia azpimarratzeko. Azkenan gure gandik ari gera, baina beste askorekin eta ez dakit, besteen gana iristeko ere bide hori bada guana iristeko zea bat, ez? Nola bildu zera eta estenatoki kanpoan eta bai estenatokian zeintzuk eta nola izango dituzu ondoan eta prozesu hori nola bizi izan duzu? Nik egia honetan hasi nintzenetik, gero asko dauka hemen gauzak ere norberetik ere, pertsonalki ere zu nolakoa zean eta nola gestionatzen duzun ere jendea ezagutze hori. Nik nire kasun niretzako bideo honetan kasi musika bezain pare jarri ditut eta saiatzen ez jartzen nire inguruan bildu dudan pertsona guztiak. Eta niretzako super importantea izan da
hasiera batean Uriol berarekin hasi izana, gerora Inigo Arri eta Jeraiekin taldea osatzea, orain Jerai ez dago eta Imanol batu zaigu. Eta niretzako super importantea da, ez? Azkenen egiten dezun horrek ere konektatu behar dolako jendearekin. Eta prozesu hortan, adibidez disko hontan uste dut badagola gehiago kolektibotik kontzeptualki letretan edo, baina baita ere musikalki badagola hor ja banda bat atzean, inkluso kantuak estudioak grabatu baino lehen, hor reprodukzioan badagola ja jende bat, bakasu honetan Inigo Jerai hasiera batean gero Ander eta Arri izan dianak. Eta niretzako esaten dut musikak eman diten gauzarik eta bideak eman diten gauzarik politxenak jendea izan da. Nire taldekideak eta bai musikaren bidez ere ezagutu ditudan gainontzeko musikariak. Eta nik ez dut imaginatzen bide hau eta esan ezin jende hori gabe, eta da bizitza honetan niretzako gauza importante bat eta betirako eramango duten zerbait. Aldarriarra gainea, iruditzen zaite borobiltzeko azoka eta liburuen salerosketa eta negozioa, zentzu honean hain garrantzitsua den aste edo lau pabotz egun hauetan, ez dakit, kapital humanoaren garrantziari ere aldarri bat egitea. Badakizu klub berekoa naizela eta posten hau gainera, kluba hain txikia ez zela ohartzeak. Mila galdera egingo nizkizuke, Janire, baina gaur kaosaren izenean denbora ere pixkat mugatua daukagu. Azken bat egiteko margena badaukagu hartxo nahi balin baduzu, baina ez dela gauza errexea, galderak deskartatzen hasi zarenean, horren bat egin, ez? Bai, zaila da. Bueno, azkenean gaur pixkat ere, estenatokiaren afera hori gaur daukazu estrenoa esan daiteke ez, ume txiki berri honena holtzan, ze tamaina hartzen diozu. Nola zauden, naiz eta gaur hautsenekoa baden halako lagin bat erakusteko plaza ez, baina ze puntutan dago zuzeneko hori eta ze gehitu diozu aurretik zuenari. Nahiko urduri egia esan, segun egia da, lehenengo diskoakin konparatuz, ditugula berrikuntza batzuk disko hau zuzenekotara eramateko garaian, badulako elementu batzuk zenetan sekuentzia modura sartuko ditugun. Eta horrekin pixkat urduri ez, lehenengo aldia dalako, nobedadea, gero ere, hautsenea ere plaza oso polita dalako, baina aldi beren azkar egin behar diala gauzak, iritsi, montatu eta ez dagoela denbora gehiagirik. Baina urduri, baina lehenengoaren noiz beti izan behar zan, eta ilusio handia egiten digu hemen jotzeak, eta urduri bezain gogotxu, eta bezain muzkoten da, baina hori, gero hasiko gera kontzertu ja osoagoekin eta diskoa ondo orkestuz, baina urduri, baina oso pozik hautseneako kontzeptuakin. Oso ondo, Janire, hortxe bigotedun bat ikusiko ezu, lehenengo filan, asko gozatu dut, zure diskoare bai, eta hemendik entzule guztiei gomendioa entzun dezaten. Galdetu diogu zein den bere lehenengo oroitzapena Durangoko azokan? Ez. Janire, zein da Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena? Ni izan naiz nahiko berandu deskubritu duena, deskubritu ez, baina hemen izan bai nahiko berandu izan nintzala. Kuadriako bikin etorri nintzen, eta urtea ez dakit esaten buruz, baina lehenengo oroitzapena nik uste ez horri eta zuzenen hautsenera junginala, eta ez nahiz gogatzen zeta lezion. Egun hortan gogoratzen dut, eta Izaroren koiarak urte hortan atera zala, eta nik kontzertu hori bereziki gordotzen detalako ez dakit, oso berezia izan zen, nik sentsazio hori izan nun, zen ergoarriakok ez zuzen ezagutzen, eta zen nengoa zen honeak junbar deu. Eta neon ginen, eta bukatu zuten, eta behiatu ziaten biekola, eta hau? Tau nundik eta zuk esan dizuet. Esan dizuet. Eta nik oroitzapen hori daukat, nire lehenengo azoka urte hori izan zen, ezaketera ze urte izan zen. Ez dakit, 2017 izan daiteke. Nik nahiko berandu deskubritu dut, baina... Baina oso gaztea zea horrek zan edu, urtero, gelditzen zaizu, Durango 1000 formatara deskubritzeko. Jandezu noizbait Durangoko azokan talo bat? Bai, urte hortan jan. Bale, bida, bez? A ber, hemen errituak daude. Dirua zuen garai hartan, dena diskoan xaututa ez dago talotarako dirudik. Joan zea horratzean dagoen taberna hortara eta egon zea lau ordu, hemen badago, egin dezakegu bingo moduko bat, Durangoko azokako bingoa, eta juntatxatzen horrelako gauzak, ez da, liburuak erosi, disko hau erosi dut, taloa jandu, da hotxenean mozkortu naiz. Liburu bat lapurtu dio, Jon Arretxeri. Liburu bat lapurtu dut, hau, eta horrelakoa. Bora indik eratzen zaizu, gauza asko. Noski, zoragarri. Eskerrik asko, Janire, gurera etortzen batik. Bagoaz aurrera, goizeko 11:40 minutu, Janire, gero arte, laizzer ikusiko dugu elkar. Bai, gero arte.
Naiz irratian, bigarren kafea. Esan dakoa, goizeko 11:40 hortxe dauzkagu lilotarrak gurean, pixkat berandu iritsi zaizkigu, gure berandu gabiltza, hau ez da erresa, Eta bigarren olatu bat iritsi dela iruditu zait oraintxe bertan. Jende olatu bat, bai. Agian, honek zerikusia izaten du askotan autobusekin, eta autobusa iristen denean, edo bapatean nabaritzen da, baina eguneko bigarren olatua orain, 12 gutxitan iruditu zait. Agian jendean lo zegoen orain arte. Baliteke, orain arte lo egon izana, baina tira, gu esna gaude, eta gure hurrengo gonbidatuak aurkezteko presetan moduan ere, bagara, bixi-bixi eta labur-labur hariko gara beraiekin, baina mikrofonoak prest gartxot lilotarrak ezagutzeko. Bai, nik hemen sarrera txiki bat prestatuta neukan, izan ere nahiko frio eta belaino dugu gaur, baina ateri behintzat, eta ezin euriaren kolorea zein den jakin. Gaur goizean portuan bien, egunero ikusten dudan txoriari egunon esan diot, eta biok elkarri begira ginela galdetuit, nora zoaz? Durangora esan diot. Betirako ez. Gaur, zertara, besteak beste proiektu berriak ezagutu eta disfrutatzera. Eta hoietako bat da, Lilo taldearen nora goazen jakin gabe lehen diskoa. Azkarrin dute, nausi, baina prestatu dut, beraien letretan oinarritutako sarreratxo bat, eta merezi duten. Gaur elkarrizketa espres batzuk egiten ari gara, beraz ezin asko sakondu, zuen burua aurkeztu ostean, esaiazue ze sentsaziorekin heltzen dio zuen Durangoko lehen egun horri. Pentsatu nahi dut, honi, ilusioz beteta eta diskoa besapean, baina ze sentsaziorekin zaudete gaurko lehen egun honetan? Bueno, lehenik eta bain eskermeia, sarreraz zoragarri horrengatik. Azkar bota egia esan, Eta, pues oso ona, eta ilusioz beteta, bai. Bai, egia da, espalditik ezagutzen dugun, ekitali badela azoka hau, Euskal Herri mailan eta kriston esanguratsua den ekitali bat, eta, guretzako hori bada hemen parte hartzea, ez bakarrik egotea eta parte hartzea. Askotan badagolako jauzi, handia ez dakit kualitatiboki, baina norbera dentzat pertsonalean, ez dakit bestaldera pasatze hori ez, kontsumitzaile izate hutsetik, askotan zerbait eskaintzeko eukitze hortara. Eskaintzen duzuena, azken 2-3 urtetan, okerrez banago, bildutako abesti horien lehen bilduma da ez, hau bai da zuen nola esaten da, First Born Child edo... Nola esaten da, First Born Child edo... Bai, guretzako ume bezala da. Iztegi bat hilda, Oxford iztegi bat hilda. Baina, horrek ere baduka zer esana ez, bilduma hau bada zuen lehenengo diskoa, badaramatuzue 3 urte edo abestiak kaleratzen, baina ja badago, nola izan da ere prozesu hori, noiz iritsi zaio unea ume honi jaiotzeko. Gogorra baina polita, ze hasiera batean gogo handiz hasi ginen, gero pandemiak harrapatu gintuen, bakizu Lilon horrelako punteria txarra dugu, baina gero gogoz berrartu genuen, eta orduan gutxinaka modu natural batean, kantak jaio ziren, eta argi genuen diska kaleratu nahi genuela, euskal musikaren eszenan espazioak irabazi nahi genituela, eta gutxinaka eta lan handiarekin, pixkat horretara hurbiltzen ari gara, eta azkenean hori lortzen, nola lortzen duzun ikusta, pozgarria da, ez? Lan handia dago atzetik, egia da momentu zaiak zein politak egon direla, baina, behin diska eskutan duzula, momentu zaien eta ez zara oroitzen, eta bakarrik sentsazio politekin gelditu zara, eta hori indarrarekin lanean jarraitu nahi izateko, eta Holaxe bizi dugu. Egia da, esango nuke sormenarekin harremanduta dagoen edonor bere baitan identifikatzen dituela, gaiur bakoitzak duela zulo bat, ez? Atzean eta dragonkan, ez dakit, emozional horretan irautea ez da erresa. Baina, gustatu zaitere esan dezuena, espazio berri horiek bilatze aldera, hau bada, espazio eta plaza garrantzitsu bat, gaur okerrez banago ere gero daukazu ez, Janireri ere galdetu diogu, ahotsenean defendatuko duzue, defendatu hitza ez zait asko gustatzen, baina zuen lan berri hori, horren aurrean ere eukiko duzue zirrara berezi batez, gaur izan ere espazio berri eta garrantzitsu batean aritzeko aukera dagoelako, askotan igual ikusi ez zaituzten jendearen aurrean, eta normalean babesa izaten den familia eta lagun horiek gabe, nola zaudete horren aurrean? Gogo handiz. Egia esan guri Durangoko azoka izugarri gustatzen zaigu azkenean kultura maite duen jendea hemen
Eta hemen jotzeko aukera izatea, arraspolita da. Ze gainera, egia da orain arte gehientsuenak, kontzertu gehientsuenak Nafarroan bertan eman ditugula, eta Nafarroatik ateratzea eta nolabait ez, kalera irtetea egin dugunarekin, horrek indarra ematen digu, eta jendea etortzera animatzen dugu. Azkenean Durangoko azoka oso polita da, talde berriak, idazle berriak ezagutzeko aukera parte delako. Eta horiek aprobetxatu behar dira, orduan gogoa handiz, eta dagoenari guztia eskainiko diogu. Talde hasi baino lehen beti aritzen ginenez, esan ez, imaginatzen behin diska atera eta Euskal Herritik mugitzeko aukera dugula, eta iritsi da, egun horiek lan egin eta gero, esan nahi dut. Bai, zirraragarriara, bideo hori sentituko zarete ere saiakera, ez dakit nola esan, baina antzeko norabidean dagoen beste jende askorekin batera ez, familia txiki bat osatzen hor, sortzaile zari naiz eta musika taldez. Hor adibidez oso existentziala da, baina azkeneko galdera bezala botako dut, denboraz justo gabiltzalako. Lana aipatu duzue, presentzia handia du, proiektu honek pentsatu nahi duzuen bizitza pertsonalean, baina ez dakit, ze presentzia du? Hau da, garai honean harrapatu zaituzte, bizitzan, sormenari dena emateko, batzutan nahiko zenukete gehiago egin, gutxiago, musika eta sormena nola integratzen duzue zuen bizitzan ez delako erresa ez? Sormenaren bulkada eta askotan bizitzaren praktikotasunaren inertzia hor zer leku daka zuentzako, individualki eta taldean, zer radiografia egiten diozue? Sormen lanak beti daukalekuak. Kenetzen dugu musika eta nik uste dut, nik behintzat libre dudan momentuetan eta Peiok ere bai, hartzen dugu gitarra, hartzen dugu bateria, beti gabiltza sormen lan horretan. Gero egia da, ez dela arraza lanarekin uztartzea. Azkenean gu ezkara hontatik bizi, zoritxarrez, eta badugu beste lan bat, eta orduan behar ditugu bai ala bai, baina beti ere, inoiz, musika aldendu gabe, zaila badare. Eta, ordu gutxi egitea ditugu lotarteka, baina merezi du, ezin gara hau gabe bizi, eta hau dugu ametsa. Nik uste bez pixkatez, lehen ikusten on gehiago, behin pasatzen zan tren bat bezalako zerbait zala musika, baina, geroz eta musika munduan, geroz eta gehiago ibili, hartu naiz, prozesu lentu dela, eskatzen duela bere denbora, sentimenduak, azkenean, adierazi nahi baldin badituzu ez da fortzatu behar den zerbait. Orduan, hori ere ikasi behar da, zer dan, emozio horiek zer diran jakiten, ikasi behar da, eta, bidean gaude. Ondo izate eta jakin nik uste sormena eta pasioaren tren asko pasatzen direla bizitzan, ez dakit brinkolara edo Irunea dijoazten, zen horabidetan, baina 36 urte dazkanik eta oendik trenak ikuste ditut, beraz, lasai egon, indarrik handiena gaurko aktuazioari begira, biba zuek ere sormenari eta esfortzuari leku hori aurkitzagatik, zuen bizitzan, eredugarria eta netzako pozgarria da ere halako gauzak entzutea. Eta nik bukatu dut nire interview express first board txaila. Ohituta gaudela, bigarren kafea oso giro mantxo eta lasaian egitera, eta bapatean Durangok sortzen digu alako estresak, gaur gainera arazo teknikoak medio ordu erdi berandu hasi gara, baina tira, guztiari neurriare hartzen bagoaz Maria Mateo eta Peio Iturriari esker mila eman da, baina beste taldekidei ere, hementxe dauzkagula ondoan ez, bintzat taldekide batzuk, eskerrik asko, kontzertunak, akapila, eta uste dut kafe hori lasai gure Tolosako laborategian hartzeko aukerari izango dugula, bertan piano afinatu berko, urbilduko zarete horrelakoren batean elkarrizketa akustikoa egitera, eta ez, uste dut Gartxot, Goiuri, amua botatzeko momentuari izaten dela Durango, beraz, gonbite lasaia, kafe lasaia hartzeko, helaraziko dizuegu ondo baderitzu zuen. Pozik hartzen dugu amua, esker mila euskal musikaren alde, eta talde berrien alde egiten duzuen lanagatik, benetan. Mila esker zuen, izan ondo. Ondo pasa. Berdin. Aio. Keep calm and bigarren kafea. Tira, arnaz hartzeko unea da. Eneko bide gain aulkira hurbiltzen den bitartean, eta gure gaurko azken gonbidatu orkesten dizuegun bitartean, arnaz hartu eta ingurura begiratzeko unea da. Uste dut, esan dezakegula dagoeneko Goiuri jende asko dabilela Durangoko azokan, asteazken
hasiera asteazken honetan, abenduaren 6 honetan, ezta? Ene coach ikusi dut, esan duzu arnasa hartzeko unea dela, eta nik ene coach hemendik dabilela iruditu zait, beraz, bai, arnasa hartzeko laguntza berbalin badugu, hemendik dabil gure coach terapeuta emozionala. Bueno, ez da gauza txarra, lehen agurtzera urbildu da hemendik, gartxot ez dakit gomendioren bat eman dizun, pixkat nerbion edo kudeaketarako eneko utxek, baina tira, hemendik ibili da. Zer. Gartxotera bat galduta dago, utziezu zole batean. Nervioso ni, zer, what? Zer, eneko zer? Bizitza oso bat eraikita tokatu denaren gainean urteak aurrerantza doazte ez dakit joan nahi dudan norabide berean. Ba gure azken minutuetako norabidea hartuta hemen bigarren kafean 9 minutu eguerdiko 12etarako eta tira gaur landako gunearen kabian Biziber egitasmoa aurkeztu berri dute. Azkue Fundazioak aurkeztu du Euskaltzalen topagunea eta Mondragon Unitatearekin elkarlanean TikTok plataforma eta Euskara ardatz. Sarean oinarritutako euskarazko lehen lehiaketa da Biziber, 6 edizio egin dira orain arte, eta bertan gazteak eta sareak euskara zehuntzeko helburua diseinatu zuten duela 6 urte. Finean, gazteek euskarazko edukiak sortzea, erreferente euskaldunak indartzea, eta komunitatea sortzea du xede Biziber egitasmoak, eta honen arira ikerketa ere egin du eneko bidegainek. Irudirenaren gunean barruan gazte egunean antolatu dute, Vanessa Rodríguezekin beste unen batean izateko aukera izango dugu, baina eneko bidegain gurean dugu, eta gaur aurkeztu berri duten horren arira arituko gara. Biziber egitasmoaren inguruan eta batez ere horren inguruan egin duzuen ikerketaren inguruan eneko bidegain egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Egunon, mil esker. Igo pixkan mikrofon hori igorunz, mesedez, hortxe primeran. Bueno, aipatu dugu, 6 edizio egin dituela TikTok eta Euskara nolabait ardatz hartuta sortu zen egitasmo honek Mondragon Unibertsitatetik eta zuk zeuke nolabait gidatuta ikerketa egin duzue, baina ez dugu orainik ikerketa horren berri gehiegirik izan eta uste dut badela abia puntu, akaso jakitea zein den lehen diagnostikoa edo zein izan den ikerketa honek eman duen lehen ondorio orokorra edo eneko. Bueno, Biziberren ekimena Euskaltzalen topagunearen ekimena izan da, eta gu harremanetan sartu ginen momentu batean haiekin TikToken inguruan nahi genuelako ikerketa bat egin, gazteak eta sare sozialak ikertu genituelako pandemia baino lehen izan zen hori, eta orduan ohartu ginen Instagrametik TikTokera pasatzen ari zela nerabeen belaunaldia. Txizio hartan ginen eta konfinamendu garaian, pandemia garaian, TikTokek egin zuen gorakada handia. Orduan pentsatu ginen hori ikertzeko gaia zela eta jakin genuen Biziber ari zela ekimen baten egiten gazteak bultzatzeko TikToken bideoak egitera. Bi proiektu paraleloan dira, guk ez dugu ikertu Biziberri buruz. Baizik eta Biziberretik abiatuta hiltu genituen euskaraz ari diren TikTokerrak edo TikTok erabiltzaile aktiboak. Eta, Biziberren parte hartzen duten asko adin txikikoak dira eta kontu pribatua dute, beraz haien bideoak ezin dira ikusi, beraz ezin genituen neurtu. Baina, guk egin genuena zen ikertzea kontu publiko bat dutenen aktibitatea. Eta ikusi zer den euskararen lekua TikToken bakarrik hartu genituen aldiz kontu pertsonalak. Ez genituen hartu erakundeen edo musika taldeen edo kontuak. Bakarrik TikTokerrak, YouTuberrak izango balira bezala. Eta hori zen ikerketaren helburua.
Vale, eta bertan esan da bezala, batetik Biziberrek eta Euskaltzalen topaguneak sustatu nahi zuen euskarazko TikTokerren presentzia hori eta euskaraz aritzea TikToken euskal herritarren artean, hori aitzaki hartuta zuek ikerketa bat jarri zenuten martxan, eta zein izan dira pixat ondorioak eneko edo ze puntutara heldu zarete, ze egoeran dago euskara TikTok plataforman nola baita esatearen. Bueno, zaila da kuantifikatzea euskararen lekua. Urtanta bat da azken finean euskararen lekua TikToken munduan. Badaude eduki batzu, baina TikTokeko bideo batek minutu bat edo irauten baldin badu, pentsa ordu batez 60 bideo ikus daitezke, eta 60 bideoetatik noiz behinka ager daiteke euskarazko bat edo ez. Orduan neurketa hori egitea zaila da. Argi da euskara urtanta bat dela, baina gu behiratu nahi izan dugu, besteak beste euskarazko bideoetan, batetik, euskal TikTokertzat jo ditugunetan zenbat den euskarazko produkzioa, eta hor, 120, bideoen 120 baitan baino gehiagotan euskara dutenen kontuak bakik hartu genituen aintzat, eta hor, badira batzu euskaraz bakarrik ari direnak, gutxi batzuk, beste batzuk euskaraz pixka bat, gaztelaniaz asko, eta beste bideoan hitzetan ez dago hizkuntzarik, ez dira mintzatzen. Eta beste batzutan testua badago laguntzeko, edo batzutan musika badago laguntzeko. Beraz hori guztian neurtu dugu, eta orduan ikusten dugu euskararen presentzia are txikiagoa dela. Hiruzpalau egiazki aktiboak izan direnak, eta egiazki jarrera oso euskaltzale batekin egin dutenak, eta euskararen alde aktiboki. Baina gero behiratu ditugu iruzkinak eta interakzioak, edo atsegiteak, edo ze iruzkin izan diren, eta hor ikusten da, batetik, euskaraz bakarrik edo nagusiki euskaraz ari diren TikTokerrek jasotzen dituzten iruzkinak euskaraz direla gehien bat. Ez aldiz, euskara nahiko modu orekatuan edo gaztelaniaz gehiago egiten dutenen iruzkinak gehiera gaztelaniaz, bai? Hori batetik. Baina beste emaitza da, euskarazko bideoen interakzioak, proportzioan, gehiago direla gaztelaniazko bideoen interakzioak baino. Euskarazko bideoek proportzioan atsegite gehiago dituzte edo iruzkin gehiago dute. Oso laburran ari gara eta zaila da, ze gaiak sakontasuna ere badu, bide batez Vanessa Rodriguezi barkamen askatu behar diogu hitzordua gaizki egin genuelako, horrexegatik ez da gaur gurean, baina egia esan gaur goizan izan ditugun arazo teknikoak medio oso atzeratuta gabiltza eta oso laburrean azken 2 minututan bagabiltza ere, eneko ondorioak lasaiago aztertuko ditugu, ziurrenik beste hitzordu bat hartu beharko dugu ontarako, baina balda eskuar nolabait euskararen presentzia hori sustatzen jarraitzeko egitasmo horiek bizi berbera da nolabait egitasmoa, zuen ikerketak bizi berri eman dio nolabait akuilu bat, eman dio erramintaren bat, lantze prozesu horretan jarraitzeko? Bizi berrek bere kabuz ekimen hori. Guk beste sustapen batzuk egin ditugu, beste alegin bat egin genuen iazko ikasturtean, Bertsozale elkartearekin, Bertso eskolen bitartez, ea zirtoa TikToken zirtoaren bitartez TikTokeko bideo batzuk egin zitezken eta harreman batzuk sustatu bertso eskoletan eta dabiltzanen artean. Erantzuna parte hartzearen aldetik ez da espero genuena izan, eta hor ikusten da zaila dela kanpotik edo gainetik edo euskalgintzatik edo helduen mundutik nolabait neraben mundura sustapen ekintzak egitea. Ez da hain errez. Eta bestea da oso ikusle asko dago TikToken, Instagramen eta jende ikuslea da, baina ez hainbeste sortzaile. Gauza, ze sortzen den, ze ikusten den, baina milaka TikTok jarraitzaile izateak ez du gana milaka jarraitzaile horiek TikTokeko edukien sortzaile direla. Ez da Twitter bezain errexan. Eguerdik amabiak bueltan ditugu esan da bezala eneko bideogain, denboraz oso justu iritsi gara, baina tira, behintzat olako lagin moduko bat hartu dugu, gaur aurkeztu duzen proiektu eta proiektuaren baitan egindako ikerketa horri, eta hitzordu berria proposatuko dizugu, etorkizunean lasai eta sakonago honen guztiaren inguruan aritzeko, esker
izategatik eta gozatu alden neurrian Durangoko azoka. Bai, mil esker zuei. Eta gu agurtu beharrean gara, eguerdiko 12ak pasata eta gure lankide Jon Garateri azken segundutxo batzuk lapurtu dizkiogularik, Gartxotun Sain Letona datorren asteazkenean eta erritmo eta formato ohikoan ikusiko dugu berriro elkar. Lasa eta patxadaz. Eta patxadaz, Goiuri Zeizarandia guk bihar hemen goizeko 10ak eta 5ean hitzordu berri izango dugu, orduan bai, espero dut arazo teknikoak medio izan gabe. Saioa osotasunean egiteko eta zure entzule plazer baduzu, bihar goizeko 10ak eta 5ean hementxe izango gara, gogoratu, oraintxe informazioaren txanda eta gaur arratsaleko 4etatik 6etara Iker Gurrutxaga eta Oian Azkuren eskutik Zebrabidea saioa ere hemen zuzenean Durangoko azokatik izan ondo eta bihar arte aio. Izar polizaiar batek ez datu nindun, izar Keep calm and bigarren kafea.